egitasmoa irudi bidez. Eta posten ditugu pixkat arintzearen eta erakargarriagoa egitea. Aipatu da ere, bai formatu hori, eta bizirik mantendu nahi dugula. Ez bakarrik egitasmoa informazioa formatu digitalen jarrita hor dutik. Baizik eta lan tres, nahi xera bezen dute, zera zerbitzuetan, eta zelako erregiekin ere. Horban hau bizirik mantendu behar dugu. Bizirik mantentzeko, ba, albizten atalek, ez zuela lehenko, nomen dode azkeneko ian bizteak, nabarmen duko ditugu azalean, baina badaude zelakoa. Ez buru hemen pixkat, euskera zerbitzu eta eragileen jarduna jasotzea da. Hortarako badago ere, harremanetan zuzenean jartzeko, baina bertu proposamen bat, albizte bari bat jartzeko, pixkat, zure kartean, edo, zure taldean egin den zerbait, hemen biztaratzeko aukera zabalako. Baina dugu da hori jargun, euskara egin guguan buruen taldeak, euskara lotzen zuzken albizteak, nien, jartzeko. Koordinazioan nengoa era ere, euskakarri komunikabideekin, anlantzen dira rekortazatu, euskara egin gurukoa, hori ere zakatuko ditugu, eta gugu da, bizitzen batzea. Egitaz moen atala eta hori atxikak webgunearen borran nagusia, orain gozintzat, hau ekin bizitzen mantentu ditugu, orain tazan ere SMS lehiak eta egitaz moen bakatu martxan jarriko da, ikastetxeetan SMS-ak eta elizkera zidalteko informazioa, zizko klan dudun eskuri buru bat, eta zabalduko da, eta lehiak eta bat egingo da, orduan gu hori interneten, kontuan atuta hau ikastien zako da, interneten informazio hori gara jaso dugu. Eta ben gaude, bali ez egite herri bat, SMS-ak labur gura, eta bat bat idazteko. Eta, atari osoan ikusiko ez du ere pixkat, interneteko bestelako baliabide batzuk ere gomendatzen ditugula, ez bakarri egitako garrua lantzen dana, ari ez SMS-etan bado behar guetun interesariak, abestiak, doinuak, irudiak, Oga, zuzenean bideratzen da, horietar, baliabide horietar. Baita, bada hoezta arlo bat, balten ekien deitzen dana, eta hemen txikat bitxikeria edo kauza interesgarriak asko ere interneteko baliabidekin dututa daudena, ez dira zorain euskera zabezteko, hemen euskera zabezteko banatzen da zede bat euskal kantuekin, aurk kantuekin, eta internetan jenteak gara bat zuzak dutuko, baina badaude hain bat baliabide, abez baditu. Kantu egita, PSA, Donostiako, edo Orioko elkarte kultatuta, oan, bueno, hori bildu ditugu, edukien eta faltzen ditzen, edukien eta hori ere jungo ea, terri. Aipatu da ere txikak, atari tematikoa da, euskararen inguruan, euskara eta dugun taldea, eta ez du nahi egin da, udalen webunea ordezkatu, hori posatera, hori ere ez, dira urtetan garri ikusten da, hemen, bildu ditugu, euskara guztatzeko, euskatzeko daude, dira urtetan guztiak, udaletatik ematen direna. Bideratzen dugu udalaren webgunera, hor dago lako jasota informazio. Dugu berri horrek ikatuko, informazio hori bideratzen. Tabestelako laguntzetan ikusiko duzu adibidez, itzulpenak eta zuzenketak online eskatzeko aukera. Hemen jadaz egiten zan, ba, ez da hori zen duei, elkarteei, edo enpresei, testu motak, laburak, zunteko txikat, iztartan zabaltzen dituztenak, ba, gutunak, menuak, prezio zerrenak, dola pausak, horren aukera dago internetetik eskatzeko,